One, two, one, two, one, two, three, go! Hau dau emozioa daukadana, urduri eta guztinago iritsi data Bisibili saioaren denboraldiko amaiera egiteko ordua. Azkenengo saioa egingo dugu gaurkoan, eta orain ulertuko duzu zergaitik jarri behar nuen, dotore, pajarita eta guzti ez da, behar bezala amaitu behar dugulako gaurkoan egun handia den hau. Haundia ez, erraldoia izango da. Eta zer hobeto lehenengo denboraldiko azken saioa Leintz Gatzagan egitea baino, Aitor, zer? zetan zabiz hor bueltaka? Atzibiko gara ez da, kalian gora eta bera, mintzat azken saio hau bukatzeko. Aberri bai, eske azkenengo bilabetietan, hain ondo pasau dut, eta horren beste disfruto dut, debagoien dardanakin, herriz herri bile garela, seguro, zuzatia, ni tristen nau, nik ez dut gura Bisibili bukatzea, zeuk esan duzu ganera, asti ditzen baldin bagara kalian gora eta kalian bera, bukatu ingo dugu, eta nik ez dut gura bukatzea. Aitor, kontu bat. Zer? Aurtengoa bukatu da, bai, eta hori onartu behar dugu, baina, bueno, ikusleak nahi badau, bigarren denboraldi bat behar da egon, datorren urtean. Ostras, arrazoia daukotzu. Zuek nahi dozu datorren urtean Bisibiliren bigarren denboraldi bat egotia? Bai, aurpegi horrek baietz ezaten dago, ezta? Eta hola, rankinean azkenengo postutan geratu dienak, zu, aurre hartzeko aukeri eduki daue, edo gehiago entrenatu eta lehenengo postua irabazteko agian. Zuek hola nahi baldin moduzu, guk zuen nahia bete egingo dugu. Bai horixe! Ikusten duzue, Leintz Gatzagara etorri gara, Debagoienean biztanle gutxien dituen herria da honako hau. Baina horrek ez gaituk ikilduko eta segurunago bertan gurekin herrien arteko trivial pikean joglasean aritzeko 10 herritar jator bilatuko ditugula. Jator baino agian xalauak izango dugu, hemen badakizue Gatzan, xalau asko dago. Jatorrak bai, baina hauek ere ez. Bezpa, honek ere ez daukak zaporerik. Urduri nago pixka bat hemen Leintz Gatzagan. Plaza samurra ez da izango, baina gu ez gara kikilduko, Ikusten duzu, orain euria, baina gu humoretik jolasean etorri gara. Eta, Lorenzo, nire laguna, eguzkia atera da, bixi, ibili gaitezen. 3 kolore bakoitzean 10 galdera eta herritarrak zoriez hautatu beharko dituzte, Leintz Gatzaga gure trivial pikean lehian aritzeko. Baina, ez dakit, nork erabakiko duen gaurkoan zein galderekin jolastuko duten hemen, Gatzagarrek. Aupa! Hombre! Zer? Gatzagarrak argiak dira, galderak norbaitek hautatu behar ditu, zeintzukin jolastu ez da. Nik esango nuke kolore honekin jokatu behar dutela Leintz Gatzagarrek. Asmatuko dituzte? Zailak daude hemen, Guazen. Bueno, zeurekin hemen Gatzan, gaur eguzki eixa eta egualdi hona dau, Bai, hotz, Hombre, hotz itxen dago, baina oingo urte sasoian fresko behinin bidauta. Bai. Hemen txegabit, herrixen arteko trivial piki eitzen, Leintz Gatzaga ailegau gara, azkenengo txampangaz, 10 galderetatik Gatzagarre zenbat asmatuko abiela uste duzu?
10 preguntetatik gatzagarrek zenbat asmatuko dituzue? Danak? Ba, bez igual. Bueno, hemen, lehenengo ingutzut zeuri, Aber, azerretan duzun. Zein ja Eskoitzako alkatia? Zatu ingo, baina, ez dakit. Baina oin izena etxatzu akordetan. Eh, Nik izena esan ezkero, abizena akordeta jatzun, Joserra? ez zautu seguru igotena, baina, oin ez dakit. Bale. Bueno, Joserra hortxe ikusiko dugu, zuri burua torten baldin bajatzu, gero esan, bestela azerta duzu. Gero arte! Zu, hemen gatzagan, Eskoriatzako alkatea zein den, ez dakizue, izena eta bizena, ala? Baina, ze fundamento daukazue? Nik uste dut, tapetu belarriak, ez dutela gatzagar hauek Eskoriatzaren gandik ezer jakin nahi. Bazu, bere galtzen dute. Eta ez dut ezaten ni Eskoriatzarra nahi zelako, Zakit, politaskoa da, ba. Elgeta altu zegoen, baina Leintz Gatzaga ere altu dago. Ia herritar batekin topo egiten dugun, zenbat metrotara dagoen galdetzeko. Ui, kasualitatea, hementxe bat. Zeuri galdetuko dizugu, ia badakizun galdera hau. Leintz Gatzaga zenbat metrotara dago? Aukerak emango dizut, 455, 460, 405 edo 550. 400 da. Bai, baina ze izango da? 455, 360 edo 405, zenbat metrotara? 360. 460? Bai. Bueno, ikusiko hortxe apuntau du erantzuna eta elgetan egon gitzen da elgetan Maria benitzen, altu dago, Bai. Hau, altutxu hau edo gutxitxu hau? Elgeta behaltu dago, Bai, baina hemen arnasa hartu eta asia garbi-garbixa dago, Hombre, hemen osasuntxu zase, ez da? Bai. Bueno, ondo segi, bagoiaz beste herritar baten bila, gero arte, agur! Bueno, ba. Guazen! Bueno, beste herritar bat, hementxe, ze moduz da eguna ondo? Bai. Gaurkoan Richard pila bat ikusten gabitzen ben Bai. Leintz Gatzagan. Hombre, Asko ez? asko, hemen dauku guk gure trivialeko beste galderatxo bat, asmatzen duzun, Zenbat kalez osatuta dau Leintz Gatzaga? Zenbat kale? Bai. 1, 2, 3, 4, 5. Bost, eta zeintzu dien badakitzu? Ze kale? Bai. Kale, Pilar, Guk uste bai. San Ignacio, Bai. Santiago, Bai. Rosario, Bai. ba falta. Oiga. Hauxe plazia igual. San Ignacio kalia. San Ignacio bai, guzen dau. Bai. Rosario, Santiago, Pilar. Jo, eleante, danak azertu jesu, hola bai, bueno segi pasiua, gero arte, beste herritarren bat bilatzen dugu, agur! Hombre, oinez joaten zinen lanera Eskoitzara zeu? Bai. Hemen ibili gara, aurreko herritarrei galdera pilo bat intzau, uste duzu asmatu itxuela, ala ez? Jakin inbier, ez da, berehala ikusiko, baina zeuretako beste galderatxo bat dauko, zenbat herritarren Leintz Gatzagan, Badakitu zenbat kilometro da zen Eskoitzatik Leintz Gatzagara? Beti esaten dugu igual, bost eta metro batzuk eixo igual, baina guetako beti 5 kilometro. 5 kilometro, zu gainera ondo dakitzu ez, Eskoitzara oinez patezitzen eta. Bai. Lanien oinez. Lanien oinez, Gatzatik Eskoitzara oinez fan, lan hain, eta gero nekiakin bizkerrien etxea buelta. Bai. Hori bai, sasoia. Eze bestote akortan plazuka paetako eta leleko bizikletia plazuka paetako zinauen. Hori bai, bizikletan da danerako. Ondo. Bueno, eskerrik asko, segi ondo. Bai. Bueno. Gero arte. Ze herritar jatorrak dauden Leintz Gatzagan. Eta zuk, galdera bat erantzun do, Hemen gurekin jolasean aritzeko gatzagar bat, Sonia, ezta? Bai. Oso ondo, Sonia. Gatzagarrek 10 galderetatik 10 asmatuko dituzue? Bale, bai. Bai, ezta, uste duzu baiet. Hori da jolaserako behar dugun espiritua, hemen daukagu zuretzako galdera bat, Orain artean ere, ibili gara herritarreke beste batekin eta beste batekin eta ikusiko dugu ia asmatu duten edo ez. Hemen doa galdera. Noiz aukerak emango dizkizut eta zuk egin behar duzu aukera hori zure ustez zein den zuzena esan, bale? Orduan, noiz jarri zuten Gatzagan iturria zein urtetan? Eta nik esango dizkizut 4. Eta zuk egin behar duzu zure ustez zein den urte hori asmatu behar duzu, 1715 urtean,
1650 urtean, 1800 urtean, edo 1750 urtean. Urte asko egingo dugu atzera, Noiz esango zenuke jarri zutela? Bigarrena. Bigarrena, 1650, seguru zaude? Bai. Eta emango banizun aukera komodina mugikorrean begiratzeko? Beto. Begiratuko zenuke? Bai. Begiratu ba, komodina utzi egingo dizugu begiratzeko. Begiratu Sonia, nahi baduzu mugikorrean. Baukazu? Zer? Mugikorra, telefonoa. Bai. Begiratu nahi baduzu, Bai. emango dizut bigarren aukera. Begiratzen duzun Wikipedian eta horrelakoetan jartzen dute, Zuk esan duzu 1650 urtean, baina ikusi egin behar dugu ia horrela den, Zuek ere, pantailaz bestalde zaudetenak, hori uste duzu 1650 urtean izan dela? Ez dakinik. Oso zintzoa gara, eta oraingoan ere komodina utzi dugu, Zer esaten didazu, Sonia? Bai, lasai. Aukerak ziren 1715, 1650, 1800 edo 1750. Zein da? 1715. Seguru? Bai. Orain bai, ez da komodinarekin. Oso ondo, ikusiko dugu ba, asmatu duzun edo ez. 1715 urtean, jarri ote zuten, Leintz Gatzagan hain ezagun eta ikurra den iturria. Ez dakit, agian ultragoska bat egitera joan behar dugu bertara. Eskerrik asko, gero arte! Hartu dugu atsedena hemen Leintz Gatzagan herritarrek lan handia eman digutelako. Ia beste bat bilatzen dugun, A ber, jaten ba... Hemen, etorri. Kaixo zer moduz? Ondo. Hemen txari gara herritarrei, barkatu, urtantaka ura dan duteta, galderak egiten. Uste duzu gatzagarrak finak direla argiak asko dakitela? Bai. Bai, hombre, hemen jakintxu asko dago Leintz Gatzagan, ez da? Bai. Ba, zeure egingo dizut galdera. Ia zeure argia zaren eta asmatzen duzun gure galdera, Nor ez da gatzagar ospetsua? Eta emango dizkizut lau izen. Eta zuk esan behar didazu horietako nor ez den gatzagan ospetsua edo gatzagar ezaguna. Izenak dira hauetxek. Karra Elejalde, Otsoa, ez dakit hemen Otxori dagoen, edo gauetan kontu zibili behar den, Pedro Lafuente edo Gregorio Zubilaga. Lau horietatik nor ez da Leintz Gatzagar ospetsua? Karra Elejalde ez mendikala, no? Karra Elejalde ez da Leintz Gatzagar ospetsua. Seguru zaude? Karra da hemendik. Hemendi da, hemengoa da. Bai. Orduan nik jakin nahi dudana da, nor ez den hemengo ospetsua lau horietatik. Berriz esango dizkizut Pedro izenak. Lafuente, pues. Pedro Lafuente, seguru. Azkar esan duzu bideoak Bai, pentsatu bai. gabe. Zu bentsat ez duzu ezagutzen hemen kaleetan Pedro Lafuente, ezta? Ez. Oso ondo. Ba, ikusiko dugu asmatu duzun edo ez. Gero arte, agur, ondo segi! Zenbat herritar bilatu ditugun Gatzagan fosfosi nago, herritar pilo batekin egin dugulako topo. Nork erantzungo digu hurrengo galdera. Opa, ze moduz, ondo! Hemen ari gara herritarrei galderak egiten. Asmatuko duzu zuri egokitu zaizun galdera? Bai. Bai, ez da, oso ondo, hemen doa galdera. Nor da Gatzagan patroi unibertsala? Nor esango zenuke dela? Sami Lizan, no? Bai, seguru? Bai. Ama Virginia izenen batero dauka, Ez. Ez, seguru? Bai. Oso ondo, ba ikusiko dugu ia erantzuna asmatu duzun edo ez. Asmatuz gero, Leintz Gatzagaren alde puntu bat irabazi duzu, eta bestela galdu, Uste duzu lortu duzula puntu bat, ezta? Bai. Oso ondo, bagoaz da beste herritar baten bila, ia hurrengo galdera asmatzen digun. Gero arte agur! Hor iturrian tragoska bateran, ura ederra dagota. Hemen, zalantza handi badaukate, Oñatin bezala izango da Leintz Gatzagan, denak denekin. Ez dakit, gurekin lehian dabiltzan herritarrak. Antz, handia daukate, bata bestearekin, Ez dakit, agian ikerketa bat egin behar dugu. Norbait ikusten baldin baduzu, bai, abisatu, Zer? Hor dago. Zuek uste duzu hor bizkarren dagoenak erantzungo digula? Agian bai, gerturatu egin beharko dugu, guazen. Barkatu, iez egin aurretik. Hemen ari gara herrien arteko trivialpika egiten. Leintz Gatzagak irabaziko du? Bai. Hombre, duda gabe rankinean lehenengo postua lortzeko, baina bixi ibili behar da gurekin jolasean. Argazki badaukat, Leintz Gatzagako eraikin bat da, eta eskatuko dizut argazki ikusita zuk asmatzeko zein eraikin den. Ados? Ados. Oso ondo.
erakutsiko diegu, pantailaz bestalde dauden guztiei, hortxe gure leioa, astero bezala, zer esango zenuke dela? Udaletxea. Ui, ez duzu zalantzarik egin, ondo begiratu, Ez baduzu asmatzen, Leintz Gatzagaren alde puntu bat galduko duzu. Bai, no, bai. Seguru zaude, udaletxea da? A ber, barkatu gui. Torpea. Udaletxea da? Hemengo leioa ze izango ba. Bai. Udaletxea esan duzu, Bai, bai. Bueno, bortxe, egin duzu zure apustua, asmatu baduzu, Leintz Gatzagaren alde puntua. Argibili Leintz Gatzagak agian lehenengo postua irabaziko du eta, Gero arte, agur! Zenbat jente Leintz Gatzagan zu. Aho bete hortz. Oraindik bi galdera falta zaizkigu, Ia beste norbait bilatzen dugu. Aipa, kaixo, zer moduz? Ondo, hemen ari gara Leintz Gatzagarrei gure Trivial Pikean galderak egiten, eta zeuri egingo dizugu bat. Gatzagarrek 10 galderetatik, zoriz hautatutako 10 galderetatik, zenbat uste duzu asmatuko dituztela ondo? Danak. Oda, rankinean lehenengo postuan egongo da, Aretxabaleta gaindituko duzu orduan. Oraingoz, Aretxabaleta dago lehenengo postuan ikusiko dugu. Hemen zure galdera, hemengo euskalkiko hitzaketa ezagutzen dituzu? Batzuk bai, beste batzuk ez. Ia hau ezagutzen duzun, Zer esan nahi du? Apue hitzak. Apue. Bai, eta ez da indio jaborietako hitza hori, ez du esan nahi, Ai, ondo zabiltza. Baina zer da apue hitza? Txarri ernia izelaike. Seguru? Txarriarra. Oso ondo, txarriarra edo txarriarra, bietako bada erantzun zuzena, orduan. Zer esan nahi du apue hitzak? Txarriarra. Oso ondo, ikusiko dugu ba, asmatu duzun edo ez. Gu hurrengo galdera egitera joango gara. Asmatuz gero, Leintz Gatzagarrentzako puntu bat. Agur, gero arte! Asmatu ote du... Timbre asko ikusten nahi naiz, eta badakizu hori niretzako sekulako tentazioa dela. Zer? Joko dut bat? Eta ia norbait animatzen den guri galdera erantzuten? Zer diozue bai? Joko dut? A ber, gurutzatu, zamarrak. Kaixo, bai begira, herrien arteko Trivial Pikea egiten ari gara, eta prest zaude gurekin Leintz Gatzagaren alde galdera bat erantzuteko? Bai, bota. Hombre, herriaren alde dena eman behar da, ezta? Claro. Aupa Leintz Gatzaga? Aupa, ikusiko dugu galdera asmatzen duzun. Hemen txedoa, zer esan nahi du katamisarra hitzak? Nik esango neuke urtsintxa. Urtsintxa, seguru zaude? Bai. Zu, ez ara tramparik egiten ariko, ez? Zaitugu ikusten eta hor mugikorra edo tableta edo Wikipedian begiratzen ibiliko, ez? Ez. Oso ondo. Orduan zuk esan duzu, urtsintxa. Bai, hori da. Badakizu asmatuz gero, Gatzagaren alde puntu bat irabaziko duzula, eta bestela galdu, Zer egin duzuzuk? Irabazi. Seguru? Bai. Galduz gero, kalera atera eta zer esango dizute hemen bestela Gatzagarrek? Edo zer dauka, baina... Agian eskoriatzara jaitsi barko duzu bizitzera. Ez, hori sekula. Ez zara eskoriatzarren laguna da. Bai, laguna bai, baina hemen goxen hobeto. Ondo. Ikusiko dugu, asmatu duzun edo ez. Eskerrik asko, segi hor, berotan, fresko egiten duta. Gero arte agur! Asmatu ote du, eskoriatzara ez duela bizitzera etorri nahi. Gure aldemenera etorriko balitz, goxo, eta ongi gustora egongo litzake. Guazen. Hau bizta ederra daukana Leintz Gatzagak. Txundituta nago, agian bertara etorriko naiz bizitzera, Ez dakit, pentsatzekoa da, egunero goizean esnatu eta horrelako parajeak ikusteak indarra ematen digulako. Ez naiz luzatuko, badakit gogotsu zaudetela, gurekin jolasean ibili zaretelako pantailaz bestalde ere gaurkoan zori hautatutako 10 galderen erantzunak zeintzuk diren, ero horien erantzun zuzenak zeintzuk diren, jakiteko. Iritsi da ordua. Hemen doaz, gaurkoan 10 galdera horien erantzun zuzenak zeintzuk diren. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3.
Galderak erantzun da, oran bai iritsi da gure saioko unerik garrantzitsuena. Eta gaur, bereziki lehenengo denboraldiko azkenengo saioa delako. Badakizue, rankingaren ordua iritsi da. Zein herri, debagoieneko zein herri egongo da rankingeko lehenengo postua lortu duenak, Trivial Pikea irabazi du. Baina, gaizto xamarra gara, batzuek hor zuen kalkuluak egingo zen dituzten, da agian badakizue edo asmatzen bidean zaudete, baina guk oraindik ez dugu argituko. Gaurkoan, saio bukaeran, irabazle izan den herrira joango garelako, noski, herritar guztiei jakinaraztera, beraiek irabazi dutela Trivial Pikea. Zein izango da? Arrasate, Oñati, Aretxabaleta, Aramaio, Leintzek Gatzaga, batek daki. Ikusiko dugu bere ala. Hau harrera beroa egin digutena Lintz Gatzagan. Hori da jendetza bilatu duguna gure galderak erantzuteko, ez nuen espero. Horren beste herritarrekin batuko ginatekela zoriz hautatutako 10 galderei erantzuna bilatzeko. Eta Trivial Pikea egin da lehiaketako ordua da. Baina, eta hemen Lintz Gatzagan zein produktu hartuko dugu? Gatza? Baina gu goxozalea gara. Ez dakit, utzi pentsatzen non hartu ditzakegun gauzak. Gatz museoan izango dugu, baina... Jakion, baserriko barazki eta fruta kontserba. Mutur aurrean eduki eta ez dugu ikusi. Bertan mermelada goxo-goxoak egiten dutela badakitnik. Agian bertako herrian dagoen denda tabernara gerturatu gaitezke eta Jakioneko mermelada goxo-goxo bat hartu. Zer iruditzen? Irribarre horiek baiet esaten dute, ezta? Bertara gerturatuko gara mermelada potea hartu, eta ia, gatzagarrek zenbat pixatzen duten, hori bai, pasatu gabe asmatzen duten. Ze uste duzue? Nik zalantza ditut. Guazen! Iritsi gara Labidea denda da, Leintzek Gatzagan bertan taberna dena produktua saltzen dituena, eta gaurkoan gure lehiaketarako produktu bila barrura sartuko gara. Zerrobeto Leintzek Gatzagan, Jakioneko mermelada goxo-goxo bat bertako produktua hartu baino, hori bai, herritarrek asmatuko dute pixua, berehala ikusiko dugu, baina lehenengo produktua behar dugu. Guazen barrura! Kaixo, uno, Ignacio! Produktu pila bat dauzkate hemen denda honetan, eta bertara etortzen dira gatzagarrak eta kanpokoak ere bai. Eta Jakioneko produktuak ere bertan eskuragarri dauzkazue. Guk mermelada potea hartuko dugu. Herritarrek asmatuko ote dute zenbat pixatzen duen, badakizue, asmatzen duenak edo gehien gerturatzen dena pasatu gabe, saria irabaziko duela. Ikusiko dugu ia asmatzen duten. Gero arte, bagoaz gu, jolasera. Guazen! Lehiakideak behar ditu orain nor aurkituko ote dugu gatzan. Agian mermeladaren usainera etorriko dira. Zabaldu beharko dut potea. Lasai ez beldurtu, mermelada potea badaukagu, eta bigarren saria ere bai, gure lehiakideentzako udalaren eskutik 50 euroko bonua, mermelada pote honen pixua asmatzen duenarentzat, edo gerturatzen denarentzat pasatu gabe. 2 sariak baditugu, baina sari hauek banatu egin bat ditugu. Adi, bagoaz zure bila, lehiakide bila. Hemen txedokagu 50 euroko bonua eta baita mermelada potea behar ditugu lehiakideak. Zuek ikusiz gero, abixatu niri. Zer, hemen atzean dutela? Hombre, bikote, begira, bat goian eta bestea behan, perfecto. Gurekin jolazen aritzeko presa dute, ez da? Bai. Oso ondo, gure lehiaketan Jakioneko mermelada pote bat daukagu eta beraren pixua asmatu behar izango duzue. Asmatuko duzue? Bai. Pasatu gabe? Bai. Lehioan dagoenak, herritarrak, asmatuko duzue, bai ala ez? Bai, ez da, zalantzarik ez daukazu. Oso ondo. Asmatzen duenak edo gehien gerturatzen denak pixura pasatu gabe, 50 euroko bonua eskuratuko dugu, bertako komertzioetan gastatzeko, eta besteak, Jakionen eskutik mermelada pote goxo-goxo hau eskuratuko du, Ez aretek jatuko, ez da? Ez. Gu beti sariekin, sariz beteta etorri gara, eta gaurkoan Leintzek Gatzagan gara. Pajarita eta guzti, Eskura emango dizut potea pixatzeko zuri, zuk abantaila txiki badaukazu eta zuri ez dizu lagunduko,
Zenbat pixatzen du poteak? 350. 350, oso ondo. Lehioan dagoen laguna, Garazi, ezin duzu eskuan hartu, baina horrelako poteak seguru gozaldu duzula askotan horrelako pote batekin. Zenbat uste duzu pixatzen duela, altu esan? 415. Garazik 415. Sonia, zuk zenbat esan duzu? 350. 350. Nik orain aukera emango banizueke pixua aldatzeko, aldatuko zenukete bai ala ez? Ez. 415 eta 300 eta piku. Ba, adi denok, zuek egin duzue, etxean zuen apustuak guztiontzako mermelada potea opari ez daukagu, baina Garazi edo Soniarentzako bai. Ikusiko dugu nork asmatzen duen. Adi, Zenbat pixatzen du Sonia gerturatu ikustera? 400, no? 400, Un poquito menos. apurba gehiago dauka, ezta? 400 eta piku. Orduan, Garazi edo Sonia, nor izan da, bideotatik gehien gerturatu dena pasatu gabe? Ni. Nola zu? Garazi izan da, lehint gatzagan gainera trampak, nola da posible hori? Lasai Garazi, guk ez dizugu tramparik emango, 50 euroko bonua zuri emango dizugu, bertako komertzioetan gastatzeko, eta Sonia, zu ez ara eskutsik joango, mermelada potea, on egin dagizula, zuretzako guri pixkatxo bat emango diguzu probatzeko, ez? Bai. Oso ondo. Bueno, eskerrik asko bikote eta segi humoro errekin. Agur! Pixua hartu beharko dugu, denboraldiko azkenengo saioa da, eta gurekin eraman beharko dugu, guazen. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Eta orain bai, iritsira Debagoieneko herrien arteko trivial pikean zein herrik irabaziruen jakiteko unea. Gure rankingeko postuan, lehenengo postuan zein herri egongo da, hasieran esan dizueguna, beteko dugu, berehala ikusiko dugu. Egin zuen apustuak esan bezala, irabazlea den herrira heltzen gabiltza, beraiei jakinarazteko triviala irabazi dutela. Eskoriatza? Eskoriatzarrentzako mesua da hau, mesedez, jarri Eskoriatzako herriko bozgorailu denak martxan. Alegina, egin dugu. Trampa batzuk eta beste tarteko ere bai. Hortxe pike nagusia daukagun herriaren aurka leian aritzeko. Baina, are txabaletak, bai, gainditu, egin gaitu. Mesedez, ez bota niri, harririk kaleetan barrena. Eta gainerako Debagoieneko herriak ere ez zidazue harririk bota kaleetan barrena ikusten duzuenean, Zaindu, mesedez. Are txabaletako telefono kabinak mirariak egin izan ditu eta oraingoan ere gure trivial pikean egin du miraria are txabaleta garaile bihurtuta. Ez nuen bideo honetik hasi are txabaletarekin harremana, trampak eta guzti egin genituen, baina zu sekulako eskarmentua eman digute. Eta hemen dute merezitako garaikurra are txabaletako herri erdian. Guk atxeden hartuko dugu, lehenengo denboraldiari amaiera emango diogulako saio honetan, bixi-bixi ibili eta gero, baina lasai. Zuen aurpegiek ala piotelako eta gogotsu zaudetelako, bigarren denboraldiarekin itzuliko gara. Nola egingo dugun, zein herritan ibiliko garen zer egingo dugun? Buruari bueltak ematen joan, guk martxan gabiltza eta guztiok lanean jartzeko. Badakizue, zein du, bixi-bixi ibili eta umorea nagusi izan dadila gure egunerokotasunean. Bixi-bixi!